Kaixo, zemuz geha. Gaur hizkuntzalaritza eta arkeologiari buruzko, filologuen buruzko artikulu bat. Iruña Beleia dela tarteko letuet. Eta pentsatu editie berriro ere hizkuntzari buruzko nire ikuskera bat, ez? Euskeratik. Nire izazat ulergarri dela. Eta gaina, zerbait hobetu ikusten laguntzen duna. Baina, bueno, esplikengoet, zanengoet zer dan, ez? Itza hotxekin, niri naiz eta nago, arrunte die, dano ulertzen ditugu, eta hori beste hizkuntza guztietan daude, ez? Hori pentsatze dugu, baina ez da egile hori. Erderaz ni, euskerazko ni, iziti hauke, akusatibo edo nominatibo. Orduan, jo, ami, o me bezala ibiltzen dituzte. Nik, jo ibiltzen dute, baina guk berezitasun dugu. Ergatiboa esate joena, ez da. Nik, hori beretan bereizgarri da. Askore esan dute, bai beste hizkuntza batzuk badute, oendik ez dut, bai, esaiek, zenek eta ikusingoiat, oendik ez dut ikusi. Nahiko nuke ikusti, zer motatako oeldun hori. Hau, erreza da ateratzen, hizkuntze batetik. Nahi ze bai, soy erderaz, soy del verbo ser, estoy, estar, nago, eta euskaraz izanetik eta egonetik. Gertatzen da, enek enduzkeo idala. Oire, jo, lehen, baleike hori. Da, inglesez, hau idatzi eta hau esan, baite ere hemen ibiltzen duten mi, sujeto bezala, me too, zate denien, adibidez, I, to me, a mi, a mi hori, to me, me idatzi eta mi, garantitzu hori guzti, hizkuntzalaritzak horiek eta jabetu berdu, aian neku dute bi hauek esateko, bagarra bi horiek esateko, ez dute bere izten, izati eta egoti ez ordan. Bere izten dute bigarrengo maila baten, baina hizkuntzik ez. Eta jakiteko da hizkuntzalaritzan da bilena filologo batek jakin beharko luke, hizkuntza pilo batek naiz eta nagorik ez dutela. Ez dutela. Evoluzioan balen baude, noiz topako dute ez. Latinak ere ez ditu, bilek, bakarra, baina erderi bai, erderi gaztelera bai, eta euskerik bai, eta euskerik gainea erro bat gordez eta horrela, hori danien, euskeriek, bitu, ze gertatzen erderazko arrunt batekin, B da, B akasa, etxera joan adi, oa etxera baita ere. B akasa mañana, joan nahi biler. Euskaraz ja berezi egiten ditugu, horiek hizkuntza beak berezten ditu. Berre bai, B, ikusten du. El B todas las mañanas. Edo, dakusazu, dakusan, o dakusak B, imperatibo bat, o, esan ez, euskeraze adistrinkuki topa dezakegu momentu hori zehazteko garbi. Eta B hau ir eta berdana, ben ir eta berda. Ikusten mani modu hemen, ben ir, nola osautu da hon, paregarri zamarra izango ditzeko guretzat. Ator jun, ben, ator jun esan da, erderaz hori izaten dute. Eta berre ikusi, eta hemen etorria di, ator ikusten dute, eta dakuste, esan ditzeko beste trinkue, ez dana, baina hau edanak euskerak baditu eta ateatzeko eran ditu. Eta horrela,
atiz guztile osatuz egoera bakoitzentzatko dagokilon hitze. Hori, beste hizkuntze bat behar ez dut topago indiken, eta behirai, naiz? Baina, eta ez detena topatzen da, hau, itxiten hasi eta ulertzeo gai diran jendie. Eta orduan esaten denik, honi naiz ergela, o ergelerrian bizigia. Ba, momentu ez, teatzeko, pixke bat ibili burua, eta jakin, baina ergelak ezin du jakin. Bere ergelkeri hori ikusi arte, orduan hasikoa aurrera hartetzen. Ez da ibar joan, baina ametxago.